Azken hamarkadetan, Txinak garapen analitiko eta kontzeptual garrantzitsua egin du enpresen gizarte erantzukizunaren eta enpresen eta gobernuen arteko harreman mekanismoen arloan. Txinako gobernuak modu aktiboan sustatu ditu praktika sozialki arduratsuak, garapen ekonomiko eta sozialerako estrategiaren parte gisa. Horren ondorioz, enpresen jarduera ekonomikoa eta interes publikoaren arteko lotura sendotzea bilatu da testuinguru horretan. Txinako enpresak gero eta kontzienteago dira gizarte erantzukizunak duen garrantziaz. Enpresa askok ekimenak jarri dituzten martxan ingurumenaren babesa, lan eskubideen errespetua eta erantzukizun etikoa bermatzeko. Zenbait kasutan, nazioarteko gizarte erantzukizuneko estandarrak hartu dituzte erreferentziatzat, gardentasuna, langileen parte hartzea eta tokiko komunitateekiko lankidetza indartuz. Aldi berean, gobernuak, enpresek eta sindikatuek harreman mekanismo berriak garatu dituzte, mendebaldeko eredutik desberdinak direnak eta aztertzeko interesgarriak direnak. Txina munduko potentzia ekonomiko bihurtu den heinean. Bere enpresen jarduera nazioartera zabaldu da horrek atzerrian duten gizarte erantzukizunari arreta handiagoa jartzea ekarri du. Izan ere, Txinako enpresa batzuek kritikak jaso dituzte lan baldintza desegokiengatik edo ingurumen kalteengatik, eta horrek nazioarteko jardueretan praktika arduratsuagoak garatzeko beharra azpimarratu du. Joera hori ez da Txinara mugatzen. Oro har, gorabidean dauden herrialdeetan ere enpresen gizarte erantzukizunak garrantzia handitu du azken urteotan. Hazkunde ekonomiko azkarrak gizarte eta ingurumen erronka berriak sortu ditu, eta horiei erantzuteko, gobernuek eta enpresek tresna berriak garatu dituzte, batzuetan mendebaldeko esperientzietan oinarrituta. Herrialde horien garapen ekonomikoak aurrera egin ahala, enpresei gizarte erantzukizuneko neurriak hartzea bultzatu zaie. Lan eskubideak errespetatzea, ingurunea babestea eta komunitatearen parte hartzea sustatzea. Gero eta ohikoagoa da nazioarteko estandarrak erabiltzea, enpresa kudeaketa etiko eta jasangarriaren garrantziaz jabetu direla erakutsiz. Laburbilduz, bai Txinan bai beste herrialde gorabidean daudenetan. Aurrerapen nabarmenak egin dira enpresen gizarte erantzukizunean eta enpresen eta gobernuen arteko harremanean. Neurri horiek gero eta beharrezkoagoak dira, gobernuen, sindikatuen, kontsumitzaileen eta nazioarteko presioen ondorioz. Horregatik, herrialde horietan erabiltzen diren tresnak eta mekanismoak erreferentzia baliotsuak izan daitezke, gure ingurunean ere enpresaren eta gizartearen arteko harremanak hobetzeko.